Kaixo, egunon eta eskerrik asko etortzeagatik. Balorazio bat egin nahi dugu Maiak hartu berri duen erabakiaren inguruan, eta lehenik eta behin, astelehenean egin genuen bezala, elkartasun mezu batekin hasi nahi dugu, Alberto eta Joakinen senitartekoei, herritarrei, lagunei, eta bar, bereen gorpuak lehen azaldu daitezen, eta mendik gure besarkadik beroena. Maiak gure eskaria onartu du, eskatu genuen lehendakaria izatea agerraldia eta egitea eta azalpenak ematea, eta azalpen horiek ematera etorri beharko du. Agerraldi hori asteartean, goizeko 9:30 izango da, eta positibotzat jotzen dugu, kontu hau, baina iruditzen zaigu oso berandu dabilela lehendakaria eta behartuta egin duela, behartuta. Ez bere borondatzez, iruditzen zaigu, Urkulluk bere borondatez etorri behar zuela, oposizioko alderdi batek eskatzeko beharra izan gabe, hain larria den egoera honek hala eskatzen zuelako lehen momentutik. Esan genuen, lehen mailako gidaritza lehen momentutik behartzela. Diogu, herri honek egi osoa jakitea merezi duela. Herri honek ez duela merezi horrelako tragedia baten aurrean modu horretan jokatzen duen gobernu bat. Eta egia osoa esaten duen gobernu bat merezi duela. Eta egia osoa ez da mahai gainean egon lehendabiziko momentutik. Sekulako informazio falta egonda. Familiari, herritarrei eta oposizioari. Astelehenean esan genuen gurekin kontaktuan ez zirela jarri, ez dira jarri oraindik gurekin kontaktuan. Gauza asko dago argitzeke, eta hemen bi erantzule daude. Antza gauza gaizki egin dituen enpresa bat, eta hori argituko da, bide judiziala irekia dago, baina hemen erantzukizun politikoak daude, ikuskaritza eta kontrol lanak ez ziren behar bezala egin, ez ziren ondo egin. Eta hartu behar ziren neurriak aurretik, tragedia hau gertatu aurretik, ez ziren hartu. Eta gertatu eta gero lehen uneetan izugarrizko deskoordinazioa egon zen. Eta gaur egun inguruko herritarrek eta azkenean Euskal Herri osoak kezka izugarria dauka honen kudeaketarekin. Iruditzen zaigu, hemen ez dela egon buruzagitza politikorik, ez dela egon behar zen erantzuna lehen momentutik. Egun asko egonda gobernuko burua eta gobernuko arduradun nagusiak mutu eta isilik. Eta bakarrik herritarren presioak eta kezkak eta oposizioaren kezkak eta presioak bultzatu dituela agertzera. Hemen modus operandi bat ikusi da. Modus operandi hau aurretik ere ikusi dugu. Osakidetzarekin berdina gertatu zen open gaian. Lehendabizi, arazoen ukazioa, kontu txikia izango balitz bezala. Gero informazioa ezkutatzea eta saiestea. Eta azkenean bakarrik eta herritarrek eta oposizioak behartu dutelako orduan azalpenak ematera. Ez da onargarria gobernu honek izan duen jokabidea eta ez da onargarria orain horrelako asaldatze itxurak egitea arazoa besteena izango balitz bezala, arazoa bestei botatzen eta presioa besteak jarri dutela esanez. Hemen lehen mailako gidaritza behartzen lehendabiziko momentutik.